Ez dakizu ondo ze momentutan iritsi zaren, Sara. Bai, ikusi dut, nahi ez egin ibani. Bateria bugatu zaioia. Vale, Printzipioz ez dago asmorik. Bueno, zer badu, Sara? Ondo. Telebistatik bertatik zatoz, eta zuk telebistan, karo, fijatzen edo kontatzen hasi garenean, jabetu gara, ia dena egin duzula. Bueno, orainik ere gauza batzuk akaso fatako zaizkizu, baina zuk telebistan eguraldia eman duzu. Bai. Kiroletako emanaldiak zuzenekoak ere egin dituzu. Arrauna. Albistegietan kirolak eman ere bai. Urte zaharretako kanpaiekin batera ere ikusi ditugu bitan gainera. Sukaldaritza saioak egin dituzu, etxeak erakustekoak, erreportajeak, biziraupen Zenba gauza egin ditu. Hori guztia egin duzu. Eta zu zerekin geratzen zara, zu zertzara berez? Bueno, nahi gustatzen zaizkit kirolak asko eta kirotan hasi nintzen bekadun eta hori dana, baina gustatzen zaizkit eta bereziki kaleko emanaldiak. Kalean ibiltzea gustatzen zait. Bai. Nahi aurreko probaren bat dagoenean. Bai. Kalea teatzea gustatzen zait. Platoan ere eroso gaude, ezta? Baina kalean ibiltzea gustatzen zait. Gustatu edo ez gustatu, esan ez dela Sarak telebista hontan denetarik egin du. Ikus ezagun pixka bat. Arrastion ikusentzuleak ondo torri Euskal Herria zuzenean saiora. Lezaman jaio zen 1981eko egun eder batean. Sara Gandarak hasieran ez zuen oso argi kazetaritza bere etorkizuna izango zela, baina hala ere ikasketak burutu zituen Leioan. Behin lizentziatuta, EITB-ko kirol erredakzioan praktikak egiten hasi zen. Leku askotan egin zuen lan, Deia egunkarian, ekoiztetxe batean, Hamaika telebistan, horrela aritu zen 2 urte. Baina bapatean, kazetaritzarekiko xarma hori erabat galdu zuen. 3 urte, telebistatik kanpo egon ondoren, indartsu bueltatzea erabaki zuen. Eta eskerrak, Sara programa askotan ikusi dugu. Hainbat kirol saiotan, Ongi etorri saioan, Euskal Herria zuzenean, Jake da menos, Objetibo Txinborazo, Duelo la cocina saioan, eta eguraldi emakume ere bai. Kazetari balioanizduna bizkaitarra. Hori bai, bere betiko ametsa kiroletan lan egitea izan da. Eta gaur egun horretan ari da, kiroletan, gaur egunen. Ekin eta ekin nahi duena lortzen du Sarak. Profesionala, futbolaria, lagun ona, umoretsua, kirolaria eta txapurzalea. Gorazu! Orainik hasi besterik ez, eta dagoeneko azte kurrikuluma daukazun. Bai, egia esan. Nik ere nuen hainbeste gauza gogoratzen, Nolatan hasi zinen ala ere, telebistan? Kiroletan bekadu moduan? Nola ez dakit, baina egia esango dizuet, nahi laugarren mailan bakizuet praktikak egiteko, Gure ala ziginen, bai? Kiroletan sartu ninduten, eta arrezkeroztek etorri zian bestelako kontratuak egun batekoak, ordezkapen kontratuak, gabonetakoak, aste santukoak, eta hola hasi nintzen bizka kiroletan, bai. Hala ere, guri, barkatu den, Jon, txibatazoa pasa digute, eta esan digute TV-en hasi zinenean, talde moduko bat, laukote moduko bat sortutzen dutela, Los Cuatro Fantásticos! Ja nire fragua, Iker Sarasola, Oian Bega eta Lauro ginen, bai. Zuer zinaten lau harrigarriak. Superherriak. Lau harrigarriak ez da, baina oso ondo pasatzen genuen elkarrekin, egia esan, Eta Durangon, ase bizitza dagoen herri horretan. Hasiera partean orduan elkartu zineten. Gero hori bai, hasita, telebistan lanean hasita segituan, aldendu ere egin zinen, utzi egin zenuen lana. Goratzen naiz, garai hortan, bazegoela Pedro Mario Goikoetxea kiroletako zuzendari bezala, eta esan nion, aizu, hauze izango da, horrela betiko, alegia, egun bateko kontratu behingo diazue, pare bat astekoa, hola ez dago beste lanik topatzerik, eta orduan berak esan zian, hauze da gure plana, orduan nik esan nion, eskerrik asko, ez deitu berriro, eta nik nire bizitza egiten saiatuko naiz hemendik kanpo, eta kanpo, eta hala egin nun. Baina, bueltatu zinen eta eskerrak. Ze orain kontentu ari zara telebistan, edo? Bai, egia esan, bai. Eman nituen 3 urte telebistatik kanpo, eta bapatean sentitu nun berriz ere gogori, kazetaritzaiteko gogori, eta hasi nintzen pixkanaka, Deia egunkarian idazten, TV-ko programa bati ahotsa sartzen, lokutatzen, eta gero Hamaika telebistan, izan zen pixkat danetik egin nun. Hala ere, telebistatik kanpora egiten dituzu gauzak, besteak beste badakigu Sara areto futbolean aritzen dela. Eta guk irudi dauzkagu. Gaur egunez, bai, guk irudi batzu dauzkagu, begira, horrari gara argazkitan, Sara orain baina gaztetxagoa ikusten ez da? Bai. Ez que argazki hori diez institutu garaikoak.
Bigarren aro bat ere egon zan hor Areto futbolean, sortu genuela Iraultza, izeneko talde bat Zamudion. Argazkirik ez dago, eta saiatu naiz WhatsAppeko taldean eskatzen, baina esan diate argazki gehiago ditugula afarietan jokatzen baino. Ja, zelaia, baina jokalari moduan nolakoa zinen, Sara? Bueno, zesango nik. Aurrelaria. Ona. Golegilea. Golegilea. Bai, Gainontzean badakigu padelean ere aritzen zarela, ez da? Lantzean bai. Gustatzen Gaur egun zaizu? zoaz egin behar da, ez? Eta... Boxeoan ere ibilitakoa zara? Urte bete bai. Begira. Baina, bueno, hori izan zen, ez dakit, aerobika egitea bezala, boxea probatuko dut urte bete eta eroso nintzen egia esan, Oso ondo. Gustora ari gara, Sara? Bai, Eta kontentu eta eroso. Posten naiz. Horai, Sara, zein dizkoa lasai, alternasa. Ai, ama. Ez daukat sartzeko preste hoen horregatik. Ekarriko ditue. Ni jugo naiz, ama, venga, zurine. Ai, Sara, zuzen majak zerrak, lasai. Txarra, aizu. Txarra ez, ona. Kontua da rapatu dugula, hori kameren aurrean, ez da, bai. Klines txiki bat. Klines Venga, ba. Oso, ya está. Nahi dezu geroako? Listo. Nahi dezu Akaso nahikoa izango horrekin. Eskerrik asko. Bueno, emozioarekin jarraituko dugu ze nere atala dator orain eta horretarako aurkezle bat behar dut, Sara lasai, hartu nasa, ze antxon da aurkezle hori. Atalak izena du. Nerearen artxiboa! Nerearen artxiboa. Eta nerearen artxiboan emozioak ateratzen dira bai. Zeni hortxe ETV-ko artxiboan arakatzen ibiltzen naiz. Eta ateratzen dira hor, Sara. Eski hainbeste gauz egin dituzu, hainbeste gauz, baina bueno, esan dut... Beira, esango dizut emozioarekin jarraituko duela, baina bestelako emozio batekin, bai? Gauzak pila bat egin dituzu, eta igual ikusgarrienarekin geratu naiz, bai? Ze txikon extrem izeneko saio batean egon zen Sara, eta hor bai, bizi izan zuela, emozio itzela, sekula egin ez zenuen egin zenuen, paratxutean, hori da, puentin ere egin zenuen, eta ikusteko desiatzen egongo dira txoka. Begira. Salto egin duela? Bai, hoi da. Ja, baina hortxe, oie, ja. Atrebitu zinean, Sara? Zudazkazu zu bi ondo jarrita. Ez dakit nola atrebitu nintzen egia esan, porque unean, hor justo salto egiteko unean, esan nun, oso damututan nengon. Honek ez jaztaka buelta atzerik, baina... Muturreko esperientzia bada hori, Bueno, ondo dakigu, paraxutean salto egin dugunok, Sara, zenik ere behin egin nuen. Utzi kontatzen, eske Antxonena are muturreko gogoa izan zen. 3.000 metrotik. Ba, etxoin, ikusi duzu Sarak ere nola egin duen monitore batekin salto. Sara, lehen da biziko aldiz salto egitera doan aurrean doa eta monitore atzean. Antxonek neurtzen du bat eta 81. Ba, Antxonik jarri zioten monitorea metro terdikoa. Ondo? Lasai esaten zidan. Oso, kao, arnesak eta kao, biak zikoazen arnez berea. Estuan txera egin ote zuen salto. Oso ondo, eta egia da. Ez dakit errepikatuko nuken, beldurra handia ematen du, Ez nuke errepikatuko. Ez nuke berriz egingo Sara. Hemen hobeto gaude. Puentina bai, baina hori ez. Banekin nahiko nuke. Eta jo, bakizu zein nahiko nukene bai? Jarraian datorrena, tio. Sara, zuri kriston aukera eman zizuen. Badakizue Gabonetan, Euskal Telebistako aktoreak, aurkezlea, kirolariak ere babesten jartzen ditugula, eta kasu honetan duela urte batzuk, Sara Gandara eta gainontzeko aurkezle batzui, kriston aukera eman zioten, Spice Girlsak imitatzeko aukera. Bideoklip bat egin zuten, kanta euskeratu, eta hauxe emaitza begira. Josu, neskaren bati Amarena, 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 amarena beti laguntza ezken egarrez baten zara Printzezen garaian pasatu da Emakumeak gara
emakumeok gara, etorkizuna amarena, amarena, Bueno, zaizu? Bai? Egia da, hor bat zegoen Spice Girlsetan bat gimnasta esaten ziotena. Eta horrelan jatzita segulako segulako antza daukazu originalarena ere. Egetan edo deportista edo bat bera. Bat ere. Bueno, eta Sara, azken 2 urte hauetan, kanpaikadak emateko aukera izan dezu ere, bai? 2017, 2018, Hori da. zuaitz eta pagaderekin batera. Bai. Zemuzko esperientzia, ona, ez? Ona, ederra. Desberdina, bastakit, une oso berezia dalako, familian egotekoa, eta batean zuzaude hor lanean, lankidekin, eta oso gustora egiten dan zerbait da. Irudi batzuk ikusiko iteu, beira hortxe, elegante, irurak, hotza ez da, Sara. Hotza, galanta. Kristona. Baina nare hortxe tipu aguantatzen, que guai. Hombre, etxean ez zaudela, gau hortan, ez, zure inguruko baina bueno, aldi beren, ez? Egoten naiz aurreko egunetan eta ondorengoetan, lanik espadaukat behintzat, baina, justo, 15 minutuko lana da, egia da, gero 15 minutu horiek egun osoko lan eguna bilakatzen diala, baina, ondo dago, esperientzia polita da, egunari ez, urteari agurra esatia, eta... Berria ondo astea. Hori zuzenean egiten duzu, Hori da, zuzenean. Eta zuzeneko bat egiteko zer moduzko lankideak dira aldamenetan dauzkazun horiek? Peligrosoa dira. Ba, gaina eske barregura sartzen maiatzu, alperria, ez da? Vale. Ba, sos, gure kaxan, peligro, danger, ikusi. Bueno, sozio, bai, Sara Gandara. Sara Gandara! Sarakin urtero goten gara. Bai, urtero faltzen dugu, urtean behin, Sara ja pizka da familikoa bezala, ezta? Familiar bat bezala da, ezta? Gabon sarrian elkarrekin afaldu dugu azken 2 urtetan. Hoi da. Eta gero nerviok ere pasatu zuzenekoan. Partekatu dugu hotza, izia, txingorra, danetatik, azkabarra, baina bete bere profesionaltasun handierekin, Sara beti izan da guretzat apoio handia. Bai, gustora ongera beti. Bai, momentu gaina, zainak izaten dira, bai, responsabilidade handikoak, urte zarregunekoak. Horretik, hemendikan musu handi bat Sarari, nahiko meritu badukak, gozako bide aguantatzen gero. Musu handi bat, Sara. Ez dira zure gurasoak eta ez daude magala, baina hauek ere simpatikoak dira, ez da? Zuaitz eta Pagadi. Bai, jende jatorra benetan. 2019 garena ere zuekin hasteko askarri daukagun. Bai. Ikusiko da. Gugatik oso pres. Nere alias! Eskerrik asko gabon pasara.